bezala lurraldeetako zuzendaritzetan sektore kritikoak Bizkaia eta Araba eta Gipuzkoako kasuan hartu du zuzendaritza, momentu honetan nola daude kontuak? Bueno, etapa daukatu dugu. Egia esan, kongresuek kanpora begira oso puntuak hartzen dira, baina gure barne prozesuak, kongresuak 8 hilabetetako baino gehiago izanen dira. Orduan, etapa hori bukatuta, esperoetakoaren barruan, zer eta erabiletara irten baino lehenago etxe barruan ikusten genuen egoera eta kudeaketa moduak esperoetakoak izan dira, eta bagenekien lurraldeetako zuzendaritzak aukeratze orduan egoera antzerako izango zena, konkurso honetan hartu zena, alde batean bestela izan. Horrek zer dakar, historikoki Eusko Alkartasunan gertatu izan da, ikuspuntu desberdinen kudeaketarako bereztutasuna izan behar da, eta behin bukatuta prozesu kongresuala hau, urrengo ikasturtetik aurrera egin beharreko lana burua bertan zentratua. Normaltasun baten barruan, Eusko Alkartasunan historikoki izan bezala.